publiko egin zioten Olga Artiñan hori ostiralean Laudioko udaletzean, kirolari laudioarrak sokatiran eginduen ibilbidaren aitortza egite izan zen ekimenaren sedea. Pozik, arro sentitzen naiz, laudioarra naz, esken finean, naiz eta gaztedi, laukizko gaztedi taldean entrenatu eta tiratu, ba, alako udal, laudioko udala alako harrerak egitea, ba, arro sentitzen naz, pizka bat urduri jarri naz, baina, bueno, pozik, bai. Torri gara txinatik, eta gure urrengo erronkak izango dira, ba, datorren iraian, lurgaineko munduko txapelketara joango gara, Sudafrikara, Ciudad del Cabo, eta jasi gara ja entrenatzen, ba, bori, ba, lorpenak ekartzen badugu.